Handia, desestarra berriro. Desestarrei buruz, bazenera bilen zerbait nik usaintzen ez nuena, baina ez netzaizun orduan kontra hasiko. Gorabera asko dira, batxisto beraren arreta bat ere errakartzen ez dutenak. Jakina, baronet, desestarra zen. Arrazoia eman beste biderik ez neukan. Eta ibai ondoko horrek errondal zian izena, iradoki zenidan. Zu baronet zinela bezain gauza jakina bailitzan kontu hura. Aitor dizut, ez nuela alakorik espero. Ordurako, bazen denbora luze samarra errondalek ies egin zuenetik. Hasierako egunetan, sekulako kalapitak sortu zituen iesak, desestar batzuk urkatu baitzen dituen errondali ies egiten lagundu izanaren aitzakiaz. Txarriboldarik onenak ere ez du luze irauten, eta Jonane harrapatu zenutenean, odolfestari barealdia segitu zion. Erdi hitzalitan neukan nire oroitzapenetako errondalen kriseilua, berehala zabaildu baitzen oso urrutira egin zuela iez. Hargatik, harrapatu ninduen ezustean margolariaren aipamenak. Ibaian ondoko gorpuak ez zuen errondalen antzik bat ere, soinean eraman maripuliza argibideri behinena. Batxiz, toberaren 2 maripuliza behar dira errondalen bizkar zabalak estaltzeko. Errondal, deskuidatuta dago, baronet, kontra egin zizun, xalo. Kontra ez izula egin behar, sendo erabakita zeukan batxiz sobera babalore honek. Paparretik heldu ninduzun eta horro eginez erantzun zenidan. Kontuz, gero, itxumenaz gain gorreriak ere jota halago, errondal zuan ibai ondokoa. Errondal zen, baronet. Esan orduko, egiaren itxura pizka bat hartu zuten nire hitzek. Ikusi alnion gorpuari aurpegirik, ez alneukan handitxo maripuliza.